Agur UE Cinema, amaitu da UE-ziko ikasleek antolatutako Euskal Film Laburren jaialdia. Apirilaren 27an, 3. mailako ikasleek egindako dokumentalen emanaldia egin zen. Denetik ikusteko aukera izan genuen, estilo eta gai aldetik oso desberdinak izan baitziren. Proiektzioaren ostean jaialdiko lehen mintegiaz gozatzeko aukera izan genuen. Kote Camacho storyboard egilea izan zen fakultatean, eta bere lanari buruz hitz egiten aritu zen. Egun berdinean, berak egindako storyboard aukeraketa batekin bi aste iraun dituen irakusketa izan genuen UE-ziko fakultatean. You keep lying when you ought to be truthin'. And you keep losing when you ought to not bet. You keep saying when you ought to be a changing. Now what's right is right. Apirilako 28 laugarren mailako ikasleen laburmetraiak proiektatu ziren. And that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. You keep playing where you shouldn't be playing. Ondoren Pendejo eta Gorrotxatepek film labur egileen esperientzia izan genuen entzungai. Hiru eurorekin labur metrai bat nola egiten den erakutsi ziguten. Apirilaren 29an sail ofizialerako aukeratutako 10 lanak ikusteko aukera izan genuen Aretxabaletako arkupearetoan. Aukeratutako film laburren egileek 400 euro jaso dituzte sail ofizialean parte hartzagatik. Amarrauen artean, epaimaiak beste lauzari banatu zituen. Are you ready, Boots? Start walking.